Arratsaldeon guztioi, gu San Lorenzoko ikasleak gara. Eta gaur esperimentu bat jarriko dugu martxan. Behar dugun materiala etxe guztietan dago. Artila, later bat, bi edalontzi, gatza, koilara eta ura. Edalontziak urez beteko ditugu. Gatza bota diegu eta orain nahaztuko dugu. Orain artilaren muturrak gatzan sartuko diegu. Zer pentsatzen duzu gertatuko dela? Guk uste dugu gatza desagertuko dela. Guk uste dugu artilea ondoratuko dela. Guk uste dugu artilea kolore gabe geratuko dela eta ura berdea. Kaixo, astebete pasatu ondoren ikusi dugu ura eta gatza artiletik pasatu direla. Ura lurruntu egin da, estalitatik sortuz. Agur!